Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur azaroak 21 asteartea da, eta bi elkarrizketa izan ditugu gaur. Batetik Eneko Baiekasekin egonen gara, Eneko Aezkoako plataformako Mikel Zabaltzaren gogoan herri ekimenaren kidea da. Aurten 38 urte betetzen ditu Mikel Zabaltzaren auziak eta honen harira igande hontan omenaldi ekitaldia eginen dute Orbaizetan eta ostiral hontan liburuaren aurkezpena. Honen harira Eneko kontatuko digu zer nolako egoera bizi izan zuten garai hortan, zer nolako lorpenak izan dituzten eta gauza gehiago. Eta bestetik Maialen Etxeberria. Maialen Etxeberria Donibaneko auzoko ama bat da eta aurreskolak euskaraz egitearen aldeko ekimenaren edo kanpainaren parte da. Eta honen harira, Donibaneko auzoan dagoen egoera kontatuko digu aurreskolei begira, baita azaroaren 26an igande hontan ere eginen duten udaletxearen aurrean eginen duten agerraldiaren inguruan zertxobait kontatuko digu. Baina beti bezala elkarrizketako baino lehen guazen betiko dukiarekin. Guazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1781an, Napoleon Bonaparte koronela general egin zuten eta Frantziar Errepublikaren armadaren komandante buru ere bai. Urte batzuk geroago, 1877an, Thomas Edisonek fonografoa sortu duela eman zuen jakitera, musika entzutea ahalbidetuko zuen tresna. Egun berean, baina 1908an, igande odoltsua Dublinen. Eta bukatzeko, 1979an, AEB-tako lehendakaria zen Richard Nixon eta Eisaku Sato lehen ministro japoniarraren artean ituna egin zuten. Okinawa Japoniaren eskuetara itzuliko zen, baina AEB-ek arma nuklearrik gabe bazen ere, base militarraren gaineko eskubideak mantenduko zituen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteazkenean batetik antzerkiaroa, Euli dantza. Nafarroko antzerki eskolak antolatutako antzerkiaroa zikloan Euli dantza taularatuko dute. Bizilagunen komunitate batean emakume zahar baten gorpua topatu dute, hil zenetik astebete igaro ondoren. Auzotarretako bat bereziki hunkitua dago, eta auzotarren bilera bat antolatzea erabaki du, behialdi gisa. Arratsaldeko 7etan Nafarroko antzerki eskolan, sarrerak 8 euroan. Bestetik Bizi Aroak liburuaren aurkezpena. Bizi Aroak, herri kultura Xamarren liburua aurkeztuko du Xamarrek, Juan Carlos Etxegoien Juanarena. Berak, eta Jon Bujandak gidatuko du. Arratsaldeko 7etan Iruñeko hizkuntza eskola ofizialean izanen da. Ostegunean Ipuin kontalaria, San Francisco liburutegi publikoan. Ipuin kontaketa euskaraz Maitane Perezekin. Maitane Perezek 4 eta 8 urte bitarteko aurrendako ipuin bat kontatu eta interpretatuko du. Ostiralean batetik antzerkia, Olaiaren lorategia. Pájaros Pintados konpainiaren Oliviako lorategia 4 istorio laburrez osatuta dago. Bertan, hainbat testuingurutan izandako galera aipatzen dugu. Hala nola, Aitona Monena, gurasoena, gure maskotena, baina galera hitz egiten dugu topaketara iristeko. Oroitzapenen bidez, Olivia ezagutuko dugu. Arratsaldeko 6etan Nafarroko antzerki eskolan. Sarrerak 7 euro terditan edo 5 edo gehiagoko taldeentzat 6 euro terditan. Bestetik Palestina Joe Sakoren begietatik. Palestina komikiari buruzko solasaldia emanen du Julen Gabiria komikiaren itzultzaileak Joe Sakoren marrazkien bitartez, Palestinako errealitatea ezagutzeko. Arratsaldeko 8etan biltokin. Larun batean batetik arte laborategia familiartean. Bilduma ilustratuak, ilargi izozkiak. Jena Baek, Jus Larrotxa Zibiboxean. 10 leku 5 aurrentzat eta 5 laguntzaileentzat. 5 eta 10 urte bitartekoentzat heldu batek lagunduta. 4 euroren truke izena eman ondotik zozketa. Bestetik poesia eta sormena lantzen Aritz Gorrotxategik gidatua. Poesiara hurbiltzeko eta ari beldurra galtzeko ikastaroa. Poesiaren gakoak eta barne korapiloak lantzen. Kondestablearen jauregian, doakoa, 12-15 pertsonako taldeak.
16 urtetik gorako euskaldunei zuzendua. Igandean Benito Lertxundiren kontzertua. Benito Lertxundik bere azken diska ospakizun gauean argitaratu zuen 2018an. Argitalpen honen aurkezpen bira COVID-19 pandemiak eten ondoren martxan da berriro kontzertuekin. Azken diskoko kantuak zein betiko kantu ezagunenak eskainiko ditu Baluarten arratsaldeko 7:00. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Sánchezek Elmasaiz barne hartzen duen profil politiko handiko gobernua osatzen du. 22 ministerio mantenduko ditu, horietako 5 Sumarrerako. Bestalde 12 emakume egonen dira. Iruñeko bozeramaile sozialistak gizarte segurantza, inklusio eta migrazio politiken ministro kargua utzi izanak zentsura moziorako bidea erraztu du. Argazkian, Pedro Sánchezek banatu dituen karguak eta kargudunen izena-bizenak. Eskuinean batetik Amaia Romero Japoniako Yamaguchi hirian arituko da abenduaren 3an. Bestetik Nafarroako 9 ikertzaile talentua erakartzeko bekak jaso ondoren sarituak. Behan, gizarte ekonomiako enpresek lan eta enplegu itunetan parte hartu nahi dute. Nafarroako gizarte elkarrizketarako kontseilua gobernuak, zen patronalak eta UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek osatzen dute orain. Beheko argazkian, Nafarroak bere haurtzaroa erakusten du prebentzioaren ardatz gisa. Burlatako eta Maiurreko ikastetxeek aniztasuna eta familien harrera aldarrikatzen dute. Ezkerrean batetik Ramon Villanuevak 36 urteko medikuntza saria jasotzen du. Bestetik, Mileik Argentina, Israelekin eta Estatu Batuekin zeilaratuko du. Diario de Navarrako titular nagusian, Sánchezek errelebo gutxiko gobernu oso politikoa osatzen du. Bolaños eta Montero saritu ditu, oposizio gogorratuen legegintzaldi baten aurrean. Argazkian karguen izendapenak. Elmasaiz, foru aurrekontuen negoziatzailea Bildurekin, ministro berria izanen da. Gizarte segurantzaren buru, bere irteerak zentsura mozio baten inkognita elikatzen du Iruñean. Eskuinean batetik Nafarroak orain arteko urterik onena bizi du trafikoko biktimen kopuruan. Behin-behineko balantzean 15 pertsona hil dira urten. Daturik onena 2020an izan zelarik, 18 hildakoekin. Bestetik Javier Mileiren argazkia Argentinako hauteskundeen irabazlea. Mileiren garaipenak Argentina astindu du eta mesfidantza handia piztu du. Hautagai ultraliberalaren garaipenak esploratu gabeko bidea ireki du. Bukatzeko Ramon Villanueva familia medikuaren ibilbidea saritu dute. Garako titular nagusian, Sánchezek gobernua osatzen du Elmasaiz ministro bezala eta Podemos gabe. Pedro Sánchezek atzo eman zuen gobernu berriaren egituraren berri. Bertan, PSOEri buruzko kontinuinismoa nabarmendu zuen, baita Sumarren sarrera ere, 5 ministerioekin. Eskuinean, egungo klima politikak aldatu ezean, planeta 3 gradu berotuko da. Behan, batetik mugimendu feministak azaroaren 25ean kalera ateratzeko deia egin du. Bestetik, euskarazko eskaintza 85%ra iristen da graduetan eta 25%ra gradu ondokoetan EHUn. Argazki nagusian, egiari zor ekimenak estatuaren indarkeria babestu zutenei dei egiten die. Santi Broardek eta Josu Muguruzak duela 39 eta 34 urte urrenez zurren estatuko estolderiei lotutako atentatuen biktimak omenaldia jasuten atzo. Irudian, Ane Josuren alaba bere aitaren erretratuaren aurrean. Behan, batetik Israelgo sarraskiak ez du galgarik Gazan. Ez AEBek, ez Katarrek baitu bat zuen askapenari buruz elikatutako zurrumurroek, ez inolako iritzi humanitariok ez dute lortzen Israelen genozidioa geldiaraztea Gazan. Bukatzeko, Argentina eremu ez ezagunean sartu da Mileiren garaipenaren ostean. Berrian, argazki nagusian, Javier Milei Argentinako presidentetzarako hauteskundeak irabazi osteko agerraldian. Begirada berria ideia zaharrentzat. Behan, Mertxe Izpuruaren hitzak, legegintzaldi honek gure zigilua izanen du. EH Bilduk akordio oso onak lortu dituela Madrilen eta legegintzaldi luzea izan litekela gehitzen du Izpuruak.
Eskuinari ateak ixtea lorpentzat dauka eta nabarmendu du hori ez dela babes hutsaren truke ematea. Beko argazkian Ainhoa Olaso eta Mariana Urkullo. Biak mugimendu feministako kideak dira. Azaroaren 30ko greba feministari begira, zaintzaren ulerkera zabaldu eta bidegabekeriak azaleratu izana azpimarratu dute. Zaintza kultura eraldatzen ari gara, zer eraiki nahi dugun definitzen, diote biek. Eskuineko berrietan batetik hezkuntzarako euskarazko eredu orokortua eskatu du kontseiluak legebiltzarrean. Bestetik, Elma Saiz izanen da Espainiako gizarte segurantzako ministroa. Bukatzeko, enpresandiei eta pertsona beratxeei zergak igotzeko eskatu du Oxfamek. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, etxez etxeko zerbitzuak autonomia galdu dutenei gertuko arreta eskaintzeko aukera ematen du. Etxez etxeko arreta eskaintzen aritzen dira Jaion Elorza eta Estibaliz Irigoyen. Sakanako mankomunitateak kudeatzen duen zerbitzuko langileak dira. Zaintza lana gutxi baloratua dago gizartean oro har. Ez baikara ohartzen zer nolako garrantzia duen autonomia galtzen hastean, adibidez, pertsona bat ondoan izatea. Euren lana ikusarazteko baliatu dute azaroaren 30ean deitua dagoen greba eguna. Beste berrian, Maialen Belokiren hitzak. Ikuska euskal zinema industriaren aurrekaria izan zen. Nafarroako Ateneoak antolatuta, ikuska euskarazko zinemagintzaren sorrera hitzaldia eskainiko du asteartean, arratsaldeko 7:30 Maialen Beloki zinema ikerlari eta zinemaldiko zuzendari ordeak. Eta bukatzeko Ezkabarteko euskarazko testuak ikusgai daude arren. Euskara Ezkabarten, paperetik ahora erakusketa azaroaren 25 arte izanen da ikusgai Harreko gizartetxean. Euskaltzaindiak antolatutako erakusketa honen inaugurazioa Jose Manuel Urtasun apaiz eta idazlearen jaiotzaren 250. urteurreneko programazioaren lehen ekitaldia izan da. Azaroaren 26an Urtasun Lakidain apaiz anaiei eginen zaie omenaldia, Zildozko haien sortetxean. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketari, oraingoan Eneko Bilegasekin gaude, Mikel Zabalzaren Aezkoako Gogoan herri ekimenaren kidearekin. Arratsaldeon eta ongi etorri, Eneko. Gaixo, zer moduz, xaloa telebistako lagunak, ongi? Ongi etorri. Aurten 38 urte bete ditu auziak eta honen harira asteburu hontan, ez? Eginen dituzue hainbat ekitaldi, herri ekimen honetatik abiatuta, baino pixkat goazen atzera ez, eta askok agian ezagutzen dugun auzia eta gaia da hau, baina adibidez ni ez nintzen jaio urte horretan, eta nire adineko askok ezakigu berez zein dan historio hori, beraz zein izan zen, nor izan zen Mikel Zabalza? Bueno, zintzoki Mikel Zabalza Donostin lan egiten zuen txofer autobus gidari bat zan, Orbaizetan jaioa, Orbaizetako Ola ingurutan etxea zuen familia batetik sortua eta bueno, azaroaren 26 baten, 1985ko azaroaren 26 baten, Guardia Zibilak operazio polizial bat abiatu, bera atxilotu, eta ezkeroztik, bueno, bi bertsio desberdin ditugu. Bertsio ofizialak dio, atxilotua zegoelaik eraman zutela Endarlatxa ingurutara eta ihes egin zuela eskuburdinak jarrita zituela, baina beste bertsio bat dago eta zantzu guztien arabera, bueno, hala ere, hainbat lekuko diote, Intxaurrondon bertan, torturapean erail zutela Mikel, gerora gogoratu dezagun, azaroaren 26tik abenduaren 10era orain bat kontu sortatzen dira, azkenean gorpua agertzen da, esan beharra dago Bidasoako uretan okerezu nago, Indarratxa inguruan justo gainera begiratutako toki batean, eta, bueno, hortxe, hori da pixkat kasua, ez, gertatu zena, eta, bueno, hemen jarraitzen duguna, ez, gogoratzen. Eta ze kondiziotan agertu zen gorpua, nola aurkitu zuten?
Gorpua berez, aipatu dut, ez? Ja arakatutako toki batean agertu egin zela, eskuburdinak jarrita, eta itota bezala, edo behintzat zantzu guztien arabera, itota bezala, hil egin zela, ez? Kontua da, forensek eta eginiko lanean, forense ofizialek egin zuten bere lana, baina gerora ez zitzaien beste forense batzuei utzi eskua sartzen, baina bai, ikusi zutela, bere biriketan ez zeukala hainbeste ibar horretako uraik bertan itota hil zela argudiatzeko beste ur mota bat bazela, edo mintzat hori zantzu horiek badirela. Hala ere, bertsio ofiziala bere baitan darrai, eta espero dezagun behingoagatik, jada Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak onartua duen bertsioa gailentzea iruzur horri, ez? Eta nolatan izan daiteke duela 38 urteko kontu bat momentu honetan amaitu gabea egotea eta aitortu gabea? Hori kasi igual hobeto litzatekeela galdetzea, ez? Garaiko gobernuko kidei, ez? Nolatan 38 urte pasata nolatan mantentzen duten bertsio hori, inorrez duena ja erosten, eta argi da, onartu beharko luketelako Zintxaurrondon norbait erail zutela, eta hori sortatu edo bintzat onartu beharko luketela tortura erabilia izan dela, eta hori onartzea nekez lortu egingo dugu, baina bai horretan lanean darraigula, ez? Jarraitzen dugu eskatzen, Mikelen kasuan zehazki, sekretu ofizialen legeak babesten dituen hainbat dokumentu desklasifikatzea, oraindikan errotuta daude ez dituztela desklasifikazio horiek eginen, eta behintzat egia jakin nahi dugula, naiz eta badakigun zer gertatu zen, badakigu eraila izan zela, ez iesean joandakoan itota hil zela, eta hori da, kasu honetan, euren errelatoa ere, errelatoren parte hori erortzen delako, ez? Nola estatuak bere garaian tortura ere erabili izan zuela. Beraz, auzi honen harira, 1985ean gogoan herri ekimenarekin hasi zineten, ez zu, baina zure kideak, ez? Kide horiak, eta zertarako erabili zenuten edo zuten herri ekimen hau, ze helburu zituen edo ditu gaur egun? Helburua berez alde batetik eta izan zen, Mikel Zabazaren senidei eta lagunei ere babes bat eskaintzeko eta elkartasun bat adierazteko litzateke lehendabiziko urratsa, baina bestetikan ere, gure eskariak oso sinplea dira. Egia jakin nahi dugu, hau da, Mikelekin zer gertatu zen jakin nahi dugu, justizia ere aldarrikatzen dugu, ez nola nahikoa, jakin nahiko genuke zer gertatu den, nortzu ziren, izan ziren Mikelen erailketaren erantzuleak, eta erreparazio bat ere eskatzen dugu. Mikelentzat, batez ere, Mikelentzat ez, baina Mikelen senidentzat, ez, min bat eragin zaie, eta min horri inolako erreparaziorik ez zaiola eman. Hori da aldarrikatzen duguna, eta nola ez, laugarren zatia, Mikel bezalako kasuak ikusi izan ditugu guzti hauetan zehar, ikusi dugu tortura oso ohikoa izan dela, milaka lagun izan dira torturatuak Euskal Herrian, eta hala ikusi gal izan dugu gure omenaldietan parte hartutako lagunen artean hainbat torturatu pasaielakoz, eta horiengan ere gauza bera eskatzen dugu, ez Mikelen kasuan bakarrik, baizik eta beste hainbeste torturatuak izandako pertsonengan, ez? Hori da guzk aldarrikatzen duguna eta momentuz aldarrikatzen jarraituko duguna. Zer egin du 38 urte hauetan zehar herri ekimen honek, ze ekintza edo ze ekitaldi urtero egiten da bat, ez dakit nola egiten duzuen? Beti, atxiloketaren bueltan, atxiloketa eta gorpuaren agerpenaren bueltan egiten du, hori dugu urteroko omenaldia, ez?
kasu honetan, azaroaren 26 igandea izanik aprobetxatu nahi genuen, ze justo izan zen atxilotu zuten egunean, eta honen bueltan egiten dugu justo Zabaltzatarren Orbaitzetako lan beren etxean inguruan omenaldi herrikoi bat bere garaian hain izan zena pixkat zupituki sortutakoa, guk antolatzen dugu eta mimo handiz saiatzen gara familiari helarazten Mikel ez dagoela ahaztuta, ez dugu atzendu ez, berarekin gertatutakoa eta hortan egiten dugu, ez? Bai egiten dugula esfortzu berezia olako urte borobiletan, 35garrenean, 40garrenean, ez? Horre igual lanketa sakona bat egiten dugu, zine ere proiektzioak egin izan ditugu, denetaik, ez? Beti ere, ardatz eta izanik, Mikel Zabalzaren kasua inoiz ez ahazteko, ez atzentzeko, ez? Hori da gure nahia. Beraz, igande honetan, azaroaren 26an, omenaldi ekitaldia ez, eginen duzue, non zehazki eta ze ordutan? Igande honetan izanen da Orbaitzetako olan, beti bezala, esan bezala, guerriko 12an, hitzordua egin dugu, hortxe, ekitaldi xumea izanen da, 38. urte honetan, saiatuko gara harina izaten, bibolin bidezeko musika izanen dugu, Nafarroko torturatuen sarerik ere etorritako lagunak izanen dugu hitzartzea egiten, eta ezin antzi ere zenolako garaietan bizi garen eta zenolako egunak datozkigun, azaroaren 25 sexu indarkerian eguna izanik edo, indarkeria matxistaren eguna izanik eta azaroaren 30eko greba izanik, aurtengo edizioan zentralidade hartuko du ere emakumeek zenolako torturak jasan dituzte, ez? Hori pixkat azpimarratu nahi genuen, ze berezitasunak ere baditu torturak kasu honetan, ez bakarrik egunerokoan eta gizarte mailan, baizik eta ere torturan zehazki emakumeek pairatuten indarkeria batzutan eta askotan bikoitza izan delakoz. Eta aurretikan ostiral honetan ere eginen duzue liburuaren aurkezpena, ez? Bai, alaxe da, jada urte batzu dira lera ikerguneak, Mikel Zabalzaren kasu hartu zuela ardatz, pixkat ikerketa bat egiteko, hau pixkat, hola zenolako erritualak ez egiten genituen ikusita, pixkat Mikelen gorpua agertu zenetik zenolako oroimen ekitaliak izan diren, alde horretatik ikerketa bat burutu zuten, baita beste estatuko biktimen beste 4 lagunekin, beste 3 batera. Eta, hori da aurkeztuko dena arratsaldeko 7:00 Auzberriko liburutegiko sabaian, izanen dela hori ostiral honetan. Badago beste kontu bat, Gogoan herri ekimenak plazaratu zuenean apirilean zehazki prentsaohar bat, ez? Arturo Espejoren inguruan, konta eguzu pixkat historioa. Hau uste dut gure eguneroko ogia izan dela, bai plataformatik, baita, hemen tortura igual gertutik jasan dugunok behintzat, ikusi izan ditugunak da gure indarkeria hori burutu duten lagunak sarituak edo karguz igo dituztela. Eta kasu honetan, prentxan agertu bezala enteratu ginen, Mikelen kasuaren bueltan jardun zuen Artur Espejo Guardia Zibila, kargu zigo eta, Guardia Zibilaren kupularen bueltan kokatuta zutela. Horrek ze egin zigun, ikusita tiponen jarduna eta izan zuen garrantzia Mikelen kasua, mugitzen hastea eta bertako toki administrazioek euren babesa eskaini zuten eta hortxe agerraldian bertan aipatu zuten Artur Espejo eta Mikel Zabalzaren auzian parte hartutako Guardia Zibil guztiak persona non grata izendatu zituzela, hau da, ez aezkoan ez da Orbaiztan ere
ez direla ongi etorriak, eta hori izan zen guk emaniko erantzuna. Eta, bueno, egia da, errealitate hori bizi izan dugun egunerokoa dela, beti izan dira sarituak, beti izan dira karguz igodatak, eta kontrakoa, jasan izan duguna azken astean, kasu honetan, gure bizilaguna den Mikel Antza eta bertako irakurle taldearen dinamizatzailea den laguna nola Nafar gobernuak eskatu duen bere lekutik kentzeko, eta hori ikusita ez duela zentzurik ere, horako eskakizunik ere egitea, gauza da iragana eta bestea da bere lan berberean lanean dauden guardia zibil horiek, ez? Eta zenolako azkartasuna ematen duten eskari batzuk egiteko, eta zenolako zigor gehigarriak ezarri nahi dituzten, eta kontu honetan kontrakoa egiten duten, ez? Ze lorpen egin ditu herri ekimen honek orain arte? Zer lortu duzue? Lortu berez mantendu dugu. Mikel Zabaltzaren kasua bere baitan oroitzen jarraitzea. Hori, gaur egun, 38 urte pasata, badela meritua, toki txiki bateko, edo jende gutxi bizi garen toki bateko herri plataforma gara, eta txikitasun honetatik lortu dugu, ez, hori, behintzat, oroitaraztea, eta lortu dugu ere, guztion laguntzarekin, behintzat, administrazio batek onartzea Mikelekin gertatutakoa. Mikel, estatu indarkeriaren biktimatzat jada badugu Euskal Autonomia Erkidegoan, espero dezagun ere Nafarroko gobernuak hala adieraztea. Eta, baita ere, hemendikan, auzolanean eta txikitasunetik eginiko dokumental batek, non dago Mikel dokumentalak, ere, muga guztiak hautsi ditu, gure mugetatikat ikusia izan da, jaso izan ditu sariak, jaso izan ditu kritikak, eta ezagutu izan da Mikelekin gertatutakoa, hori, ez, hainbat lagunen lanen ondorioz. Hemendik aurrera zer espero duzue? Egia da, jar gaitezkela utopiko, ez, eta, espero duguna, iristea behingoagatik, Espainiako gobernutik, onarpen bat, eta esatea, ez, benetan, Intxaurrondon, 1985ko azoren 26-tik abenduaren 10-ean gertatutakoa. Hala ere oso zail ikusten dugu. Espero dugu ere, Nafarroko gobernuak ere Mikel aintzat hartzea, estatu indarkeriaren biktima bezala, hor lan horretan badara matzateia hilabete batzuk, izan dira batzordearekin familiarrak, eta, alde horretatik errekonozimendu horretan, aurrera pausuak ematea. Gerora, ikusiko da ere zertan bilakatzen den justizia eta erreparazioa, baina espero dezagun ere, bide horretan, aurrera pausuak ematea, eta horretan gu bide lagun izanen garela, eta kontrako pausuak ematen direnean, horren aurka agertuko gara, noski baietz. Nola dago torturaren gatazka batetik Estatu Espainiarren kontu eta Euskal Herri mailan? Nik uste Euskal Herri mailan hasi, Euskal Herriko mailatik hasita argia da, inorrez duela zalantzan jartzen, edo gutxi batzuk zalantzan jartzen dute, torturaren erabilera sistematikoa izan dela, eta hala adierazten dute, alde batetik Euskal Autonomia Erkidegoan egiten ari egin duten ikerlana, eta Nafarroko gobernuak ere egin duen ikerlana. Aipatzekoa da, datuak hortxe dira, okerez banago ja 5.600 kasutik goiti Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan 1.000 kasutik goiti, hori jende asko bada, kasu asko, hola inkontrolatu batzuk izateko, hori esan genezake orain, sistematikoa zela. Nik uste, horre badela aurrera pausuak, eta bide horretan ere, ez dut pausu gehiago izanen direla, eta Espainiari estatuan mantentzen da, hori ukatzen dutenak.
alanta guztiz ere, ikusi izan ditugu garaiko agintaria, garaiko poliziak inolako lotxari gabe onartzen egindako torturak edo egindako inkluso erabakiak, ez? Gogoratzen dute Felipe Gonzálezek elkarrizketa batean bota zuela bera izan zela, o bere esku zegoela etaren buruzagitza lehertarazteko aukera bat eta atzera bota zela. Hori, eta esate duzu, behintzat onartu duzu, ez? Estatuak sortaraziko atentatu batean parte hartu zenuela eta ez zutelako inola, eta horrek ez zuen adibidez inolako reperkusiorik eukea da, ez zuela inolako impunitatez esan izan zuela, eta kasu honetan, ikusi beharko da, hortan lan egiteko bidea zabaldu beharko litzateke ere, eta bide horretan, aurrera pausua dira. Hala ere, esango zenuken garapen bat edo bekuntza bat egon dela urteetan zehar? Bai, nik uste, orain, egia da, hortxe ez, zuetena eta armak utzi zuenetik, eta ia desagertu zenetik, uste dut ireki direla ere, zenbait ate, hori ezin nuka, orain, uste dut, errelato bat eraikitzen ari gara, eta errelato horretan, hainbat errelato daude, eta hori ere onartu beharra dugu, eta kasu honetan, ikuspegi guztiei egin behar zaiela zo, eta horretan, bai, ateak ireki direla, eta aldaketa nimino bat, naizek eta, urteetako, errealitate bat izan den, pixkanaka badoala aldatzen, naiz eta, nahiko genuke azkarrago aldatzea, baina, badira gauza positiboak, negatiboak ere, lehen aipatu ditugun kargu igoerak, edota agertzen diren medioetan eta egiten dituzten adierazpenak mingarriak direla. Baina aurrera pausoak ere, ez? Doazela. Eta nola ikusten duzu etorkizuna? Etorkizun urruna, esan nahi dut 20 urte barru edo 30 urte barru, nola ikusten duzu kontua? Positiboki? Baikor? Baikor ikusi nahiko nuke, hori fijo, jarraituko nuke esanez, espero dudala, Mikel Zabazaren kasua ezagutaraztea, jende guztiak ezagutzea zer gertatu zen, zer egin zen, eta nola kudeatu zuten batzuk eta bertzek, eta lehortatik torturaren inguruan, burutu dadila, egia justizia eta erreparazioaren bide hori, eta nola ez errepikatzeko bermea, ezarrita egotea, hemendikan eta etorkizun urrunean. Nola jorratzen dute gai hau komunikabideek? Nola uste duzu jokatzen dugula gure papera? Zagit. Badira desberdinak, ez? Badira ukatze bide horretan jarraitzen dutenak, hori da dia batzuk, beste batzuk, oso goxotasunez lantzen dituztenak eta, errespetuz lantzen dituztenak eta, kontu mingarria da, oso zaila da, torturatuok ez, adierazpenak burutzea eta, goxotasunez hartzen bazaituzte, errazagoa egiten dizute pixkat, kontakizun hori. Eta gero, badira bezatzuk incluso landu eta ez dutenak egiten, baina, hori da, ere, beste aukera bat, baina esan bezala, denetai dago, gizartean bezalaxe, gizartean ere, geroz eta jende gehiago, ezagutzen duenean afera, konturatzen da zer egon den eta zer ez den egon, eta pixkanaka, horma batzuk ere izten ari garela. Oso ongi, baineko ostiral hontan lehen aipatu bezala liburuaren aurkezpena ez, eta igandean omenaldiaren ekitaldia, nori zuzendu nahi zara?
ona omenaldi honetara edo ekitaldi hauetara gonbidatzeko? Hoxe, irekia dituzutela lehendabizi ostiralean Ausperriko liburutegiko bateak, hor lera ikerguneak egindako ikerketa horren liburukia den aurkezpenean, eta gerora, ongi etorriak izaten zaretela danak, esan bezala, igandeko omenaldira, Orbaizetako Olar, paraje ederra da, baina, kasu honetan, goxotasunez prestatutako ekitaldia izanen da, ondoren beti bezala familiari emanen zaio bide, beraiek euren hitzartzea egin dezaten, eta horren ostean beti familiek, Mikel Zabazaren familia zeinirek egiten digutena da, salda goxoa eta beraiek prestatzen duten gazta goxoa ere eskaintzen digute bertarutakoei, eta esker ona ere adierazten digutela horrekin, eta gonbidatuak zaudetela danak, esan bezala, igandean omenaldian parte hartzera. Oso ongi Eneko, lehenbizi mila esker gai hau gurekin jorratzeagatik, geulako ez dela erresa, eta mila esker ere zure denbora xaloari eskaintzagatik. Plazer bat, eta, bakizue, non harrapatuko nauzuen, eta horren arte, jarraituko dugu kontatuan. Besarkada bat. Eskerrik asko. Aio. Aio. Orain gaurko eta biharko eguraldia entzun dezagun. Gaur euri zaparradak, giro hotza eta haize bizia. Euria ugariagoa izanen da ipar isurialdean, baina hegoaldean ere eginen du. Gainera, zaparradak mardulak izanen dira eta ez da baztertzen trumoiak jotzea. Elurkota 1500 metrotara jaitsi daiteke. Ipar-mendebaldeko haizea bizia ibiliko da, bolada oso gogorrekin kostaldean eta Ebro ibarrean. Temperatura are gehiago itxiko da eta maksimoak 11-14 gradu ingurukoak izanen dira. Asteazkenean giro hotzarekin eta euri kontuekin jarraituko dugu. Egunaren lehen partean arratsaldean baino euri gehiago eta leku gehiagotan eginen du. Tarteka zaparrada mardulak botako baititu ipar isurialdean. Arratsaldean zaparradak gero eta bakanagoak izanen dira eta gauean atertu egingo digu. Eta gauean atertu eginen du. Gainera, azken orduetan ostarteak irekiko dira eta temperaturak bera egingo duenez, eguneko minimoak orduan neurtuko dira. Temperatura maksimoetan ez dago gora berarik izango. Haizeak iparraldetik joko du. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Maialen Etxeberriarekin gaude, Maialen Donibanetik dator eta aurreskolak euskaraz egitearen aldeko mugimenduaren edo taldearen parte da. Beraz, arratsaldeon eta ongi etorri Maialen. Arratsaldeon zei ere. Mila esker etortzeagatik. Konta iguzu Donibanen, aipatu duan bezala aurreskolak euskaraz eskatzen dezute, bai Donibanen bai beste auzotan, baina Donibanen zentratuko gara. Noiz hasi izan kanpaina hau edo mugimendu hau? Nik uste joan behar dugula atzera, ez? Eta hartu behar garela nola Donibanen aldarria egiten dugun arren, lehenagotik egiten dugula euskaraz ikasteko aldarria eta gurasoak garenetik 0-3 tartea oso txikia denez, bada zerbait esporadikoki agertzen dena, baino horrek ez du kentzen 80. hamarkadatik presente dagoen aldarria dela, ez? Horitu behar gara ere, lehenbiziko aurreskola 80. hamarkadan izan zela, eta gaur egun berdin jarraitzen dugula, hau da aurreskola bakarrarekin segitzen dugula murgiltze ereduari dagokionean. Hori galdetu behar nizun zenbat aurreskola euskaraz dauden Donibanen. Aipatuzu 80. hamarkadatik bakarra dagoela, baina Donibaneko populazioa hazi da, ez? Imaginatzen dut. Bai, gainera, ez da Donibanen bakarra dagoen edo, ez kontua, Iruñe herrian bakarra dagoela euskaraz dena eskaintzen duena, ez? Murgiltze eredu oso bat ematen duena euskaraz, eta hoixen eta historia zein izan da, duela urte batzuk euskaraz eskaintzen bazen ere gure auzoan 0-3ko tarte hori, azken urteetan ere
atzera egin zuela, eta orain ez dagoela sikiera euskaraz zero-hiruko etapa hori momentu honetan. Eta horregatik, bai auzokide bezala, igual aldarri horri ekitea eta horregatik ere gure borroka. Zergatik uste ez dute murgiltze eredu hori beharrezkoa dela? Ikusten dugu euskara gutxitutako hizkuntza baden neurrian berme bat izan behar duela, eta besterik gabe, nik uste Euskal Herrian bizi baldin bagara hizkuntza bera gure eskubide bat dela, eta 0 urtetik ere aurrek eta pertsona guztiek eskubide hori bermatu behar dutela, edo berme bat izan behar duela horregatik. Nora joan behar dira aur horiek aurre eskola horretan ez badira sartzen? Hoi da, eskaintza bat ez bazaie ematen familiei euskaraz, familia bakoitzak pentsatu beharko du, nola egin euren txikiek euskaraz ezi daitezen, euskarazko hezkuntza izan dezaten, orduan hor bakoitzak aldituen balibideak mugitu beharko ditu, eta seguraski euskara galtzen aterako da, bereziki ez gaudelako ere euskarak inguratzen gaituen eremu batean, eta orduan hor sartzen dira eskaintza pribatuak, eta badaude aukera batzuk agian, baina igual jende guztiak ezin ditzakenak jasan, Elkarlanean zaudete mugimendu honetan Iruñeko euskalgintzarekin, zer egiten duzu Iruñeko euskalgintzarekin? Aldarria baldin bada euskaraz ikasteko eskubidea bermatzea azkenan interesgarria izan da ere bai, elkarlanean aritza euskalgintzarekin, euskalgintzak beti ere bai, udalari planteatzen aldiolako normalizazio linguistikorako planteamendu bat ere bai, bere horretan, eta auzoki eta guraso bezala aldarria egiteaz gain, iruditzen zegoen instituzio bezala ere bai, euskalgintzak aldarri hori ere nunbaiten plazaratu beharko zuela, udala da azkenean guzti horretan atzean dagoen erantzule, ordan beste bide bat irikitzea eta pixkat euskalgintzak ere hor aldarri hori bertaratzea. Nabaritzen duzue guraso bezala eta auzo bezala babesa jasotzen ari duzuela edo udalaren aldetik? Egia esan gure aldarria behin bada datorren ikasturteari begira eskaintza zabaltzea, eta momentuz, justo ronda batean ari da euskalgintza, eta ikusiko dugu benetan udalaren partetik ze posizionamendu edo benetan jarrera konkreturik baden, baina ez da errexea izaten ari nik uste. Eskaintza zabaltzea aipatzen duzunean, zenbat zabaldu nahiko zenukete? Behin egiten dugun aldarria bada gutxienez 3 aurreskola euskaraz egon daitezen, eta zentzu hortan bai bereziki egiten dugun aldarria da bai Donibanen, bai Printzearen Harresia eta bai Mendillorrin 3 eskola horiek benetako murgiltze eredu bat eskain dezeten euskaraz. Egon da momenturen bat Donibanen gutxienez non egon den murgiltze eredu hori? Bai, duela 8 urte eskaini zen Donibanen, eta gainera eskaintzak bazuen eskaria, esan nahi dute etzen utxik gelditzen, eta bereziki ere garrantzitsua da agian Iruñerria erdikaldean ere euskarazko eskaintza horren zabalpena edo egiten zuela Donibaneko aurreskolak, gero udal aldaketarekin. Funtzionatu zuen, murgiltze eredu horrek. Eta aldatu zen, udal aldatu zelako edo? Bai, hori da, eta horren gaztelerako lerroa hartu zuen, aurreskolarek. Honen harira, igande honetan, azaroaren 26an, udaletxearen aurrean egonen zarete, zakitzen ze auzotako gurasoak egonen zareten edo, baina hor zer aldarrikatuko duzu egun horretan? Azkenean aurreskolak euskaraz guraso horrenpean edo
sentitzen den edozeinek parte har dezake, gonbitea da pixka bat azkenean euskarazko eskubide horren aldarriari atxikitzea, eta bereziki euskaraz ikasteko eskubidea izan dezaten gure txikiek ere eta etorkizuna ere euskaraz eman dadin, ez? Nola ikusten duzu hurrengo urteari begira? Lortuko duzutela zerbait, ez? Nik uste positibo izan behar garela, datorren ikasturtea hortxe dago eta horregatik ari gara borrokan, nik uste aldarri hori lehenbailen adieraztea garrantzitsua dela, aitzaki gero aukerak ere handitu daitezen, ez? Guraso eta aparte norbait gehiago joan daiteke nahi izatekotan udaletxeko mobilizazio horretara edo bakarrik gurasoei zuzenduta dago? Ez, noski ez, nik uste euskararen aldeko ez. Bai, euskararen alde egin dezaken edo benetan sinisten nuen edo nor agertu daitekeela eta gainera lagun dezakela pixkat aldarri hori lau haizetara ere zabaltzen. Oso ongi Maialen, plazer bat izan da zurekin hitz egitea. Eta espero ezagun hurrengo urtean albiste honekin xaloara etortzea eta albiste honak ematea, ez? Mila esker. Zuei. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.